seul chez toi, tu ne sais pas quoi faire. Tu hésites entre l'espoir ou l'enfer. Rien à faire, il faut te satisfaire. Seul le rap réussira à calmer tes nerfs. Tu vis dans le chômage, tu es logé comme dans une cage. T'as la rage d'être une image que tout le monde dévisage. Trop de soucis envahissent tes nuits. L'hypocrisie de tous ces gens qui se disent amis. Le profit, l'intérêt, seuls les satisfaits. Ils ont toujours besoin de toi mais peuvent jamais t'aider. Ils t'ont lancé tomber, échoué malgré ton amitié. Il est temps aujourd'hui de te motiver, ok man? Fermín Muguruza era integrante de este grupo. Guk esaten generoarekin eta guk egiten genuen musikarekin jende askok identifikazio hartu zuen, gazte askok. Alde batik gure diskursoa zelako oso radikala, oso zuzena, eta defendatzen genuena zen hemen genukana, abertzaletasuna, eta baitaren nolabaiteko errebeldia ez. Eta orduan gauzak aldatzeko gogoak. Hori gainera nahaztuta guk egiten genuen musika ez, batez ere garai lehenengo diska egin genuenean gure talde kultunak edo eragin gintuzten taldeok izan ziren Specials eta olako taldeak eskarri bigal egin zuten garren hamarkadan. Specials, Selecter, talde guzti horiek horiek ere eramaten zuten estetika olakoa zen. Reggae moving jayam, eskatuta berna bandera pirata. Reggae moving, reggae moving jayam, eskatuta berna bandera pirata. Emotela, tabenanoa, lehenengo deskatu gertatu zena, horrela eta zertatu gabe. Lo que ocurre es que todo esto racionalizado se lee así, pero realmente el proceso es mucho más inconsciente, es una manera de vivir y de trabajar. Nosotros componemos, hacemos música sin mirar muy bien si hacemos esto o lo otro conscientemente. Lo que pasa es que sale esto, ¿no? Quizás porque también escuchamos muchos tipos de música, nos gusta abrirnos de orejas y mirar mucho para afuera, ¿no? Y luego el resultado pues es ese, ¿no? A posteriori sí se puede hacer un análisis de este tipo en el que se pueda decir, ¿no? Bueno, pues es verdad, el mestizaje es que es un antídoto contra los integrismos. Es evidente que un grupo nazi no haría nunca no tomaría nunca raíces africanas, ¿no? O turcas, ¿no? Me parece que sí está relacionado bastante. Zidazu beste galdera bat iten, beste? Hau oso horreza da. Julius. Aizu, Fermin, izatik uste duzu azken aldi honetan ez gehala lekuko izan Jimi Hendrix, maila pixka bajuago Elvis baten sorkuntzan? Ez gara legon. Ez teula ikusi, ez dala sortu azken honetan genio bat Jimi Hendrixen mailakoa. Azken 20 urteetan gutxi gora bera. Bai, bera genio izan zen, dudarik gabe ez. Baina bai atera direla zenbait talde ordezkatzen dutenak, beraiek eman zutena, eta ez bairik gabe duela gutxi adiz, Rage Against the Machine bezalako talde bat, edo baitere oaintxer da, iaz behintzat zuzenen ikusunen Prodigy taldeare bai, eta horiek bai daukatela ere bai, hori ez, olako jendeak ere zeukan espiritu eta indarra, eta bueno, nik uste dut, hitz egiten dugunean, hori ez, olako garaietaz, eta orduan beti, joder, han gertatu zena bai izan zela ona eta ez oraingoa erotzen garela, pixkat nostalgian, eta netzat nostalgia atzerakoia da, eta ez du maite. Aipatu duzu Rage Against the Machine, talde hori ez zaizu musikalki pixka superficiala iruditzen? Ez, niri ez. Musikalki, Ez, iruditzen zait talde gogorra dela, eta oso talde ona, ni berarekin disfrutatzen dut. Eta beste gauza bat, disketxeek gaur egun... Julius, 12:10. Ez disketxeak pixka bat idealismoa deskafeinatu egin dutela, galdu egin dutela apur bat? Niri iruditzen zait bi disketxe mota daudela, ez? Bata dela, alde batetik dagoela multinazionala, eta horrek erabiltzen ditu taldeak eta personak azken finean merkantziak izango balira bezala. Eta beste aldetik daude disketxe independienteak, pentsatzen dugunak hori, ez? Jendea gizakia garela, eta arte edo sorkuntza aldetik edo behintzat alde hori jorratzen dugula, eta orduan hortan jarraitzen dugula, ez? Orduan alde horiek daude. Multinazionalak eta independienteak. Independienteok hori ideologia aldetik eta gauza guzti horiek segitzen ditugu jorratzen eta abanguardian gainera. Aquest concert el dediquem a Guillem Agulló. La lluita continua.
girotuak, ari muzikalari, kantatori, otaulate, orkestra, gitarraren kanta, esprimidio, espiritu bazter, usaina berrio, burdik, pasatuko zaino, ateretako, azken distortzioa sistema, irekirinduera, erakira galdu, baina bizkorrako. Bido bermandez, biezeta zuntzite, bido bermandez, biezeta zuntzite, bido bermandez, biezeta zuntzite, bido bermandez. Urana bukatu, ezegoto, amorua, nagusituko da, kredito, ordaintzen, harine, etxe bizitzako, egokena, eteka, erosizuen, bizikade, musikalean, polismaren, oderioa, bizita zuen, amaitea, horre ere, bafleetik, musikaren orduz, kontzak erakusten, batera dira, bido bermandez, bilatzen, lasuntziten, bido bermandez, biezeta zuntziten, bido bermandez, biezeta zuntziten, bido bermandez, biezeta zuntziten, bido bermandez. Liura bera, berrietari, zulutzea, eskatuko diozu, baina bera, bizgarra gana, zutitu, behituko duzu, da-da-da-duriko, eguzkia, balantzarura, bihurtuko da, bate batean, ostizia, horretuzua, egina, ordua, prometenido, irita, egituko duzu, tan esprezala errealitatea, izuak espaidu, ugare! Eta beste galderatxo bat, Enrique Galindo ez, kartzelan dago. Eta rock and rolla. Enrique Galindo kartzelan dago, ze iritzi daukaz gurri buruz? Bera kartzelan dago eta ni hemen etxea programa hontan, beraz... Ez dakik zer den hobea. Bueno, asuntoa da, nik uste oso garbi dagoela, non dagoen hori edo, nor irabaze behar zuen auzi hori horrendikan epaitegian dagoena, ez? Epaitegian dago horrendik. Epaitegian dago, auzitegi gorenean eta... Horrelako galderak egin behar dira. Galindo kartzelan eta zu galde mendik, mesedez. Bueno, horrekin, gai horrekin gogorrak pasatzen dituzten, baina bera beste leku batean dago, gu orain beste musikaz hitz egiten ari gara. Eta baita aipatu beharrekoa da, Manolo Gilek bideo egin dizue, zuek bideoetan alegina egin izan duzue, baina garbi dago baita ere, eta kexu izan zarete musikataldeak sarritan, bideoak egin landu, eta gero bailek egiten bai gazte izen bideo txapelketetan eman, eta kitxo. Ez dagoela ez Euskal Telebistan, ez dagoela ez Telebista Nazionaletan, bainolako programarik edo bideoek emateko. Hori horrela da. Bai, hola da, nik ez dakit zertatzen den, ez, nik uste dut hori, ez, beti saiatzen denean gainera gazteei dolakoz jendeari zuzenduriko programak hori gertatzen dela gainera, ez, saiatzen dela bere haiei zuzendutako zerbait, ez dela bilatzen haie protagonista izatea baizik eta nagusiek edo beste zenbait jendek hori, ez, teledirigitutako zenbait gauza jautikitza.
Orduan, horiek huts egiten dute, arrakastarik gabeko saioak izaten dira, eta musika inguruko hori ez, programekin ere, zertze bait hola gertatzen da, bueno, Euskal Telebistan ez dago, baina beste zenbait kateetan bai daudela, eta arrakasta handiarekin horri gertatzen dena da hori ez, nolabait espazio batzu guzten direla, hitz egiteko, adierazteko gauzak, ez musikarekin bakarrik, eta hortan datzala guztut arrakasta. Orduan Fermin garbi dago, hemen saio bat eskatzen da, eta Fermin aurkezteko preseko litzeke, edo beharko luke. Zure urengo proiektua kaso hori izango da, musika programa telebiztan. Hori bai, baina beti ere Euskal Telebistako ere bai zentsura politika desagertzen denean, baina hemen ezin dena onartu da, adibidez, Euskal Presoak Euskal Herrira azaltzeagatik hori mikro batean zentsuratzea eta mostea, ez? Hori nolako gauza atzerakoiak gertatzen denean, hori ez. Esaten dut gune batzu behar ditugula gauzak adierazteko. Zentsura politika esagertzen den momentuan, ditu da zurdu, eta hori programa bat aurkeztera. Lehenbiziko bara! Larry Bolognesi, il responsabile musicale Marco Garbarini, prodotto da Zuzu a cura di Sergio Carfora. Da Manuela Doriani è tutto, stasera alle 22:30 non perdetevi Gianni Simioli, coloratissimo e bellissimo come sempre. Noi ci vediamo sabato prossimo, ci sentiamo su Station One, ciao! Eta umea